En la economía del caserío ha desempeñado un papel importante, hasta hace poco, el manzano, que dio gran cantidad de nombres de lugar como punto de referencia. La sidra sagardoa fue la bebida común y en fecha determinada del año los caseríos abrían las barricas y ponían en venta sus sidras, anunciándolas con un ramo. Sagardotegi maitagarria, zuri nahi nizuke kanta, bersolarien eskola beti hemen zu izan zerata. Ai kanturako ematen dezu alaitasun bat aparta, guretzat oso beharrezko da sagarduaren txinparta. Barrua bete sagardoz eta irripartsu aurpegiak, ederki asko gozatzen zuan, han bildutzen zan jendiak. Eta sarritan bersolariak, goxo eta txalogarriak, bersolaritzan zimendu dita gure sagardotegia. Bertsolaritza zein gogozko dan, beti euskaldunarentzat, hoberik ezer bilatzen gaitza, neri halaxe deritzat. Berdin gabeko itzala daukat, gure aurreko zahar haientzat, Otaño eta Xenpelar zidan, onen onenak niretzat. Garaia heltzen danean beti, halakotxe asmo sendoz, kupel ondoko euskal giroak guri ematen digu poz, uda berrian gure zugaitzak betetzen ditate ostroz, gure aurreko zaharrak joan ziran, baina gaztiak badatoz. O bersolari aurreko zaharrak, zuekin pentsatzen nago, aitormen hauxe egin gabetan, ez naiz hemendik joango. Merezi hainbat esker ez dugu, inola ere emango, zuek biderik jarri ezean, gazterik etzan izango. Bersolariak neurtutzen zitan, makinatxo bat neurrita, pozaren pozez zenbait entzulei, negar malkuak begita, ona genduan Pello Errota, ona genduen. Txirrita, 11 berso eder botiak, kupel ondoan jarrita. En las villas funcionaban las sidrerías, centros de alborozo de alegría, donde con máxima frecuencia celebrábanse los concursos de versolaris, porque siempre la bebida alcohólica ha estado en relación con la poesía popular, mucho más con la satírica. Estos poetas recorrían las fiestas de los pueblos cantando desde los balcones de las casas o en las plazas sus versos improvisados y vendiendo los verso paperac. Baina horrek ito zahar bat liburuekin iduri, ez dio nik erosiko ez, neusikan ez dakinari. Bakit lagun, ez horrela, zerbait alaitu zaitia. Erdaldu naiz ala nahi dut, gura zuen izatia. Euskera eta liburutxua, zu bazenuke maitia. Liburuaren kulpa ez da ez, ni erdalduna. Cerca de las sidrerías los hombres practicaban los días de fiesta ciertos juegos como el de la toca y el de los bolos. Y si hacía mal tiempo jugaban a las cartas, al mus particularmente. Chalupan, erdara sartu nahi duzu, gure hizkuntza galdutan. Zer saltzen duen batek hori, ondo jakin behar duta, itikoarena egitera zoaz, asko.